Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Zer, Euskaraldia prestatzen ala? Bai, bueno, ja ez da horren beste geratzen, así que, bai, zuk emozu izena? Ke ba, martxoaren 15etik aurrera da. Ah, bueno, eta horten jala guarren edizioa, eta jentia jarritzen da duda igualagaz. Ja, eta ze duda die ba. Bai, ja, birrolen arteko desberdintasun zein dan, eta bai, ja, gero euskaraz eta kizinegaz, ia zelan egiten dugun, zuk zelan egiten duzu. Jo, ba, euskaraz dakizenagaz, ba, lehenengo hitza beti euskaraz, hori danekin. Eta gero euskaraz dakizenagaz, ba, euskaraz zein eta listo. Eta belarri prestaz? Ja, ba, belarri prest rola aukeratzen dauenak, ba, nahiago dau, berak erdera zeikie, baina guk berari euskara zeiki eskatzen dau. Eta euskaraz ez dakizenegaz? Ba, horiekin be naturaltasunez jokatu. Gogoratu behar zaie hori bai, euskaraldian ezin dutela parte hartu. Ze ariketaren garrantzitsuena euskaradunak aktibatzea da. Keinu txikiak badira be, gauza asko aldatu ditzaketenak.